Gaurkoan, ekuazio sistema linealak nola ebazten diren ikasiko dugu. Bi ekuaziok ekuazio sistema eratzen dute, hauen soluzio komuna lortu nahi bada. Adierazpen moduan ikus genezake hemen ekuazio sistema bat. Bi ekuazioz osatuta eta giltza batez lotuta adierazten dira. Adibidez, x gehi 3y berdin 5 ekuazioak eta 5x gehi 7y berdin 13 ekuazioak ekuazio sistema eratzen dute. Hauen soluzioa, sistema osatzen duten zuzenak elkar ebakitzen duten puntua izango da. Ekuazio sistemak hauek dituzten soluzio kopuruaren arabera sailkatzen dira. Badira, batetik, soluziorik ez duten sistemak. Hauek, grafikoki, bi zuzen paralelo izaten dira, eta ez dute elkar gurutzatzen. Ekuazio sistema hauei bateraezinak deitzen zaie. Irudi honetan, sistema bateraezin bat ikusten dugu, bi zuzen paraleloz osatuta. Bestetik, badira, infinitu soluzio dituzten sistemak. Hau, sistemako ekuazioak berdinak direnean gertatzen da. Grafikoki, zuzenak gainjarrita irudikatzen dira. Hau da, puntu guztiak komunak dituzten bi zuzen izango dira. Sistema hauei indeterminatuak edo bateragarri mugagabeak deitzen zaie. Irudi honetan, sistema indeterminatu edo mugagabe bat daukagu. Bi zuzenak gainjarrita agertzen direna hain zuzen ere. Azkenik, soluzio bakarreko sistemak dauzkagu. Hauetan, grafikoki, bi zuzenak elkar ebakitzen dute puntu batean. Ekuazio sistema hauei bateragarri mugatuak deitzen zaie. Irudi honetan ikus ditzakegu, bi zuzenak elkar ebakitzen dutela puntu batean, eta ondorioz badakigu ekuazio sistema hau bateragarri mugatua dela. Ekuazio sistemak ebazteko prozesuari ebazpen metodoa deitzen zaio. Metodo algebraikoak ditugu batetik, ordezkapen metodoa, berdintze metodoa eta laburtze metodoa direlarik, eta bestetik grafikoki ebatzi daitezke ekuazio sistema hauek. Hauek nola aplikatzen diren, banan-banan ikasiko dugu jarraian. Ordezkapen metodoan honako pauso hauek jarraituko ditugu beti. Hau nola aplikatzen den ikasteko, honako ekuazio sistema hau ebatziko dugu. Gogoratu, ekuazio sistema bat ebazteko, bi ezezagunen balioak zein izango diren kalkulatu beharko dugula. Lehenengo pausoan, ezezagunetako bat bakanduko dugu ekuazioetako batean. Norberak aukeratzen duen ezezaguna bakarrik utziko dugu bi ekuazioetako batean. Nik adibidez, lehenengo ekuazioan isa edo x bakarrik uztea erabaki dut. Horregatik, isa berdin, 5 3y adierazpena lortuko nuke lehenengo ekuaziotik. Bigarren pausoan, bakandutako ezezagunaren adierazpena beste ekuazioan ordezkatuko dugu. Isa lehenengo ekuazioan bakandu dudanez, bigarren ekuazioko isaren lekuan lortutako adierazpen hau ordezkatu beharko dut. Ondorioz, horrela geldituko litzaidake. 5 bider, 5 ken 3y, gehi 7y, berdin 13. Hirugarren pausoan, lortutako ekuazioa ebatzi behar dut. Ondorioz, hemen lortutako ekuazioa pausoz pauso ebatziko dut. Eta horrela, ekuazioko ezezagunaren balioa zein den kalkulatuko dut. Kasu honetan, iren balioa 1,5 dela kalkulatu dut. Lehenengo mailako ekuazioak nola ebazten diren gogora ekartzeko, kanalean eta bideonen deskribapenean eskuragarri duzue bideoa. Laugarren pausoan, lortutako ezezagunaren balioa, kasu honetan iren balioa, ekuazio sistemako edozein ekuaziotan ordezkatuko dut. Nik adibidez, lehenengo ekuazioan ordezkatzea erabaki dut. Horregatik, x gehi 3 bider eta iren lekuan 1,5 jarri dut, berdin 5 lortuko nuke. Modu honetan, beste ezezagunaren balioa kalkulatuko nuke ekuazio hau ebatziz. Kasu honetan, isa 0,5 da. Ondorioz, ekuazio sistema honen emaitza i 1,5 eta isa 0,5 izango da.
Ekuazio sistemak berdintzen metodaren bidez ebazteko, honako pauso hauek jarraituko ditugu. Eta kasu honetan ere, ekuazio sistema hau ebatziko dugu, honako pauso hauek nola aplikatu ikasteko. Lehenengo pausoan, ezezagun berdina bi ekuaziotan bakanduko dugu. Ondorioz, bi ekuaziotan edo isa bakanduko dugu, edo bi ekuaziotan i bakanduko dugu. Ezin dugu ekuazio bakoitzean ezezagun desberdin bat bakandu. Adibide honetan, i bakantzea erabaki dut. Lehenengo ekuazioan i bakantzeko orduan, 3 isa kentzen beste aldera pasako genuke, eta bia hemen bidertzen dagoenez, zatitzen pasako litzateke. Eta bigarren ekuazioan ere i bakandu behar dugunez, honela geldituko litzaiguke adierazpena. I berdin, isa gehi 5 zati 3. Behin ezezagun berdina bakanduta, bakandutako ezezagunen adierazpen horiek berdindu beharko ditugu. Hau da, 18 ken 3 isa zati 2, berdin, x gehi 5 zati 3 egin beharko dugu. Hirugarren pausoan, lortu dugun ekuazioa ebatzi behar dugu. Lehenengo mailako ekuazio hau ebatzita, isaren balioa zein den kalkulatu dugu. Kasu honetan, isa berdin 4. Azken pausoan, lortutako ezezagunaren balioa, ekuazio sistemako edozein ekuaziotan ordezkatuko dugu. Adibide honetan, nik bigarren ekuazioan ordezkatzea erabaki dut. Horregatik, isa adierazi ordez, lortutako bere balioa adierazi dut. 4 ken 3i berdin -5. Ekuazio hau ebazterako orduan, iren balioa zein den lortuko genuke. Kasu honetan, i berdin 3. Ekuazio sistema honen emaitza edo erantzuna, isa berdin 4 eta i berdin 3 izango da. Ekuazio sistemak laburtze metodaren bidez ebazteko, honako pauso hauek jarraitu beharko ditugu. Kasu honetan ere, adibide bat garatuko dugu, hauen aplikazioa nola egin ikusteko. Lehenengo pausoan, bi ekuaziotan ezezagunetako baten koefizienteak berdinak eta aurkako zeinua dutenak izatea lortu behar dugu. Hau da, isaren koefizienteak edo aurretik daukagun zenbakiak berdinak eta aurkako zeinukoak izatea, edo iren koefizienteak zenbaki berdinak eta aurkako zeinua dutenak izatea lortu behar dugu. Horretarako, ekuazioetako gai guztiak zenbaki berdinarekin bidertu beharko ditugu. Gure adibidean, errezena, iren koefizienteak zenbaki berdinak izatea eta aurkako zeinua dutenak izatea lortzea izango da. Zergatik, 10 5en multiploa da. Hau da, lehenengo ekuazio honetan -10 lortzeko, 5 bider -2 egin behar dugula badakigu. Ondorioz, lehenengo ekuazioko gai guztiak -2rekin bidertuko ditugu. Hau eginda, honela geldituko litzaiguke ekuazio hau. -4 isa, ken 10 berdin -20. Eta beste ekuazioa dagoen moduan utzita, ekuazio sistema berri bat lortuko genuke. Kasu honetan, ikusten duzuen moduan, lehenengo pausoan eskatzen zaiguna lortu dugu. Iren koefizienteak zenbaki berdinak dira, baino hauek aurkako zeinua dute. Behin lehenengo pausoa lortuta, bigarren pausoan ekuazioak batu beharko ditugu. -4 isa gehi 7, 3 isa. -10 gehi 10, 0. Desagertu egingo litzaiguke. Eta -20 gehi 20, 0. Hirugarren pausoan, lortu dugun ekuazioa ebatziko dugu. 3 isa berdin 0, isa berdin 0. Hemen, ondorioz, isaren balioa zein den kalkulatu dugu. Eta azkeneko pausoa hemen ere errepikatuko litzaiguke. Lortu dugun ezezagunaren balioa hau, ekuazio sistemako edozein ekuaziotan ordezkatuko dugu, iren balioa zein den kalkulatzeko. Kasu honetan, lehenengo ekuazioan ordezkatu da. 2 bider 0 gehi 5 berdin 10. Ekuazio hau ebatzita, iren balioa bidela kalkulatu dugu. Eta ondorioz, ekuazio sistema honen emaitza honako hau da. Isa berdin 0 eta i berdin 2. Ekuazio sistemak grafikoki ebazteko honako pauso hauek jarraituko ditugu. Jakin, ekuazio sistemak grafikoki ebazteko,
Gomendagarria dela lehenik funtzio linealak bideoa ikustea. Hau kanalean eta bideo honen deskribapenean eskuragarri izango duzue. Ebazpen grafikoan, lehenengo pausoan ekuazio bakoitzari dagokion zuzena irudikatu behar da. Hau da, 2x gehi 5 berdin 10 zuzena irudikatu beharko dugu lehenik, eta ondoren 7x gehi 10 berdin 20 zuzena irudikatuko dugu. Behin grafikoa irudikatuta daukagula, azken pausoan soluzioa adierazi beharko dugu. Hain zuzen ere, bi zuzen hauen ebaki puntua izango da ekuazio sistemaren soluzioa. Adibide honetan, ebaki puntua 0, 2 puntua denez, ekuazio sistemaren emaitza x berdin 0 eta y berdin 2 izango da. Dena den, ekuazio sistemak ebazteko lehenik beharrezkoak diren eragiketak egin beharko ditugu ekuazio sistemak itxura hau izan arte. Adibide honetan ikusten dugun ekuazio sistema hau ebazten hasi aurretik, ekuazio bakoitzean eragiketak egin ditugu, ekuazioa modu sinplifikatuan adierazi dugun arte. Ixa eta i ez ezagunak berdintzaren alde batean utzi ditugu eta gai askea beste aldean. Bigarren ekuazioan ere, behar izan diren eragiketa guztiak egin dira eta modu sinplifikatuan adierazi dugu. Ixa eta i berdintzaren alde batean utzita eta gai askea beste aldean. Bi ekuazio sinplifikatu hauekin, ekuazio sistema berria eratu dugu. Eta orain bai, nahi duzuen metodoa erabiliz, hau ebatzi dezakezue. Orain, ekin lanari, hurrengora arte.